Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kulturarloa. Ta kulturarloan bigarren saioa izanen dugu honako hau Javier Ziga Etxandi margolariari eskenia. Izan ere, aurki oso egun gutxi barru zabaldu behar baita Elizondon Javier Ziga Etxandiren erakusketa iraunkorra. Elizondoko museo etnografikoan izanen da Txokoto auzoan. Aurreko astean hasi ginen ezagutzen erakusketa honek izanen duenaren berri, eta gaur ezagutza horretan pauso bat gehiago emanen dugu. Geurekin solaskide eta gidari txitxerone izanen dugu Pello Fernandez Oiaregi, artearen historian kateraduna, irakasle, Ziga Fundazioan idazkari eta erakusketa honetan komisario lana egin duena. Kulturarloan entzunen dugu hortaz, hemen Euskal Herria irratian, Eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun kulturaren divulgaziorako saioan. Ibilbide bat egiten hasi ginen, izan ere museo etnografikoan hortarteko estai batean, halako zubi moduko zerbait eginez, hor kokatu baitituzte Zigaren margo etnografikoenak. Eta gero goiko, aretoan, ganbaran, nahi baldin bada, hortxe, sala piktorikoa, hor dago, margo multzo edota bildumarik haundiena. Erakusketa zabala da, zenbat kuadro diren, zein ezaugarrirekin da, ez du esanen banan-banakoa, bena bai, detaile askorekin deskribatua, Pello Fernandez izanen dugu gidari. 75 obra, beraz hori izango da areto piktoriko bakarrik, Zigarekiko. Antolaketa orokorra, ez da bana dena, baina nola induzuen Bueno, antolaketa orokorra izan da, hor bar, eraikuntza berak jartzen zuen bere baldintzak, zeren, hori hormarik garrantzitsuenak dira fatxadako horma eta fatxada gibelako horma. Orduan, bi pareta edo horma horiek dira oso handiak eta orduan aprobetxatu ditugu kuadro garrantzitsunetarako. Orduan, fatxada gibeleko hormak jarri dugu bere autorretratua, Parisan egindakoa, 1912koa, non agertzen da bere margolanetan, Velázquez egin zuen bezalaxe eta berak Velázquez mirestu zuen behin eta berriz, orduan bera ere hartu zuen lientzo bat egiten, edo mise gaineko olioa edo margolana egiten, bere paletarekin, eta gero ondoan bertze kuadrok, berak egindako bertze kuadroak, bera dago momentu horretan pletorikoa, iaia kuadrotik ateratzen da, oso zanguratsua da, momentu honetan zegoen Parisen, 1912an, bera ikusten ari zena bere momentu horretan Parisen izan zen, alde batetikan impresionismo eta postimpresionismo, eta baita ere vanguardien sorrera. Eta ordan oso momentu interesgarria, bera hori dena nolabait isladatzen zuen bere nortasunean momentu horretan. Gero, bere ondoan, azken finean, horma hori dena da, erretratu familiarra, familiako erretratua, ezta? Bere ondoan, bere emaztea, Eulalia, da erretratu, gorputz osoko erretratua, ikaragarria, zeren pixka bat uztartzen du inglesezko tradizioa, non inglesek hartzen zuten erretratu hietan duintasuna, baina batez ere dotorezia, eta orduan agertzen da Eulalia, soineko dotore batetan, eta orduan hori aprobetxatzen du Zigak zertarako, bere oialen kalitateak, tulen transparentziak eta gardentasunak, eta orduan teknikoki, da nolabait maixulana. Baita ere, hor Eulalia bere kaptazio psikologikoa erran dugun bezala lehenago, eta ondondoan, edo gibelean, betiko paisajek, kasu honetan oso paisai erromantikoa. Eta orduan ikusten da baztango ilunabarra, argi arroxa batekin, berak erraten zuen bezala argi arroxa hori oso zaila zen margotzea. Eta argi arroxa horrek iraunten zuen 3 minutu. Eta berak harrapatzen zuen, eta zaila zen harrapatzea instantea, bai. Eta gero badago bertzen
erretratua txikia, alboko erretratua, profilez egindako erretratuak gutxiak daude, zailak dira, pues, baita ere bere emaztearena, eta gero bertze alboan erretratua, eta hor agertzen da natitxu urte batekin benetan, aur erretratuan hori bazuen oso gustoko zigak, eta claro, bere semearekiko erretratuak, pues hor nolabait isladatu zuen, bera zuen maisutasuna, eta baita ere kariñoa, eta kariño hori isladatzen da natitxu, Migueltxo, eta gero bere koñatua Feli, bi erretatuan, bat da Feli maatxekin, eta benetan bikainak. Bueno, familikoak, senitartekoak, etxekoak, baina denak ez dituzu esan, gero, txotan atita, baina etxean gehiago ere izan zitu, no? Bai, baina bakarrik margotu zituen haiek. Zarrenak, bueno, zarrenak Nati zen zarrena eta Migueltxo gaztena, baina berak beti ereduan bai etxean, bai kanpoan betik aukeratzen zituen, berak ikusten zuen zergatik margo zezakeen pertsona bat, eta bere ezaugarri psikologikoak edo fisikoak, baina hala egiten zuen. Gero, fatxadako horman, zen da bertze pare-parean eta bertze aldean, hor badago 3 obra oso esanguratsuak, eta hor dago, alde batetikan, Doktor Baldaren erretratua, hori betidanik egonda Elizondon, lehen Aintzinako ospitalean, eta orain arte egonda ere Baztango udalan. Bataxuriarekin. Bai, hoixe da. Eta, claro, hori erretratuan, agian izango da gailurra. Zeren hor, kolor batekin, txuria, egiten du dena. Nola sartzen den argia albo batetik, eta nola egiten duen alde batetikan, da naturalezas muertas, natura hilak, bodegoiak, zen hor agertzen dira medikuaren instrumentala, eta baliabideak eta hori, hor agertzen dira pues, matrazak, ceramikak, bere guraizeak, bere... Bueno, orduan hori maisuki landua eta margotua, nola sartzen den argi neguko argi hotz hori, eta nola bera ere, bere batatik, medikoaren bata txuri hortik, nola ateratzen den foko bat, eta nola zabaltzen da kuadro osora. Eta orduan hor lortzen du asepsia hori edo esterilizazio gune hori, gero ere bere figura ere oso esanguratsua da, oso dotore, baina baita ere bere argitasuna zen da, gauza oso... harrigarria. Garai hartan, Doktor Balda izan zen medikoen artean, pues, oberenetariko bat, 1908an jagiten zituen Elizondoko ospitalean ebakuntza kirurgikoak, baina iaia espezialitate guzitik, eta hori kontserbatzen dugun dokumentuetan nola bera deskribatu zuen, nola egiten zuen ebakuntza, benetan harrigarriak. Eta hori isladatu zuen ere nolabait bere nortasuna. Gero desnudua, Combinación de la ruleta, 1914 eginan, Parisen, benetan, nola isla... Bueno, bera ezagutzen zuen oso ongi anatomia, zen horretarako egon zen Madrilen San Fernandoren akademian, eta gero Parisen hainbertze akademian, Akademia Julian, Akademia Colarios, sí. Tekla askotxo jotzen zituen, noa betxe esateko, ez da, zigak, bueno, batetik erretratua, esaten duguna, bueno, desnudak, biluztuak ere, paisajeak, bueno, genero guziak. Bodegoiak eta... Bai, orduan zer, tekla guziak, garaian garaikoa edo denak batera eraman zituen edo nola egin zuen hori? Bueno, pues bera, badu bere karreran, hasi zen bien margotzen 1907an eta 1970 artio, pues hor margotu zuen 40 urte luze, eta orduan 40 urte luze horietan, pues tratatu zituen gai guziak eta genero guziak. Claro, genero garrantzitsuenak dira pintura etnografikoa, erretratua eta gero paisaia, baina horrek ez du esan nahi gainontzeko generoak bera tratatu zituela, eta orduan hori ere ematen dio pues, erakargarritasun gehiago zigari, ez da zen osoko margolaria dugu aurrean, eta orduan garai hartan adibidez biluzi bate margotzea zen aski zaila, zeren, bera bazuen askatasuna hori egiteko Parisen, baina hemen egin zutenak, adibidez bere garaikideak, adibidez Gustavo de Maeztu, pues 1916an izan zuen arazoak bere biluziarekin,
Bilbon eta Briñol izan zen zigaren Problemak esan duzu, zer zensura, erakusteko, moralak eta gisa honetakoak kendu zuten bai Bilbon, bai gero Iruñan 1926an Briñolek egin zuen bertze biluzi, Briñol izan zen zigaren ikaslea, eta baita ere kendu zuten. Bera han margotu zuen eta han geratu zen. Eta gero, 3. kuadroa horretan da Elizondoko neskatxak edo Sagardian. Hori oso kuadro, hor uztartzen du erretratu eta pintura etnografikoa zen, Sagarde eta Sagarraren mundua ekonomian, baztango ekonomian, garai hartan oso garrantzitsua izan zen, benetan ere kuadro bikaina, bere lehendabiziko planoan agertzen dira pertsonak, baina bere sagarrak dira oso sesanianak, sesan egiten zituen figura geometriko horiek sagarra irudikatzeko, eta orduan Zigaren lan piktorikoaren balioa eta ezaugarriak, baina aurreko astean ere esan genuen Javier Ziga konpromisozko gizona izan zela. Konpromisoak hartzen jakin zuena, eta horrek hautetsi izatera eraman zuen eta beste. Baina gerra iritsi zen, eta gerra galtzaileen artean, hortxe gelditu zen noski Javier Ziga. Espetxeare ezagutu zuen, eta gerra irabazleek ez zioten nola nahi barkatu. Honen berri ere Pello Fernandezek. Bera urte terdi eman zuen kartzelan, gero bere ondasun guzia konfiskatu zioten, atera zen kartzelatik deus gabe, eta gero lehendabiziko, eta gero multa ikaragarrizko isunarekin. Zen, lehendabiziko egin zioten bi epaiketa. Lehendabiziko epaiketan absolbitu zuten, alata gutxiz ere jarri zioten 50 pesta isuna. Baina, gero, Tribunal de Responsabilidades Políticas delakoan, kargu politikoa izateagatik eta hori berriz epaitu zuten. Eta han, ez zuten absolbitu, baizik eta erroduna nolabait errantzioten auxilio a la rebelión, orduan horrekin kolaboratzea, ezta? Orduan, jarri zioten 2500 pestako isuna, eta horrekin ordaindu zuen, bakizuen nola Eskolapiotan badago Kristo bat egin zuten aldare bat, eta horretarako enkargatu zioten, da Kalbario bat, non agertzen da Kristo guruzifikatua Ama Virginia eta San Juanekin, ikaragarrizko 3 metroko edo gehiagoko Kalbarioa, eta zenbat kobratu zuen nolabait Eskolapioi, 2500. Eta horrezagatik Kristo de la Sanción, isuna nolabait ordantzeko adina, ezta? Eta horrela kobratu zuen. Eta gero handik aurrera, azken etapa zen berdina zen, edadetua, atera zen oso markatua, baita ere oso gutxitua kartzelatik, eta batean, diktadura latz batetan, bera jasandako nolabait kartzelan jasandako tratu eta hori, baina gero erregimen hori ere aurkitu zuen kartzelatik kanpo, ezta? Eta orduan azken 20 urte zen, bizi zen 20 urte gehiago, 20 hartio, eta, margotu zituen hauniz etapa horretan, baina, klaro, ez zituen bere baldintza fisikoak ere, asko gutxiagoak ziren, bazuen hemiplegia bat, baita ere kartzelarekin egonaldi horrekin ere lotuta, eta gero ere, bera kopiatu zuen, bera helduaroko aroan egin zuena ere, zeinbatetan kopiatu zituen, baina duintasun handiz ere, zeinbat kuadrotan, adibidez, Arturo Campionen erretatua da, bikaina da, gero badago bertze kuadro musean jokatzen, eta horrekin gainera bukatzen da Elizondoko erakustaldia, eta baita ere, kuadro ona da, zenen nola azken momentuan nola irudikatzen duen, eta nola da kapaza transmititzeko musean aritzen diren jokalariak, malizia, maltzurkeri hori, eta hori oso ongi irudikatuta dago. Modu honetan, honako atal honekin bigarrena izan dugu eta Javier Ziga etxan diren notizi izan dugu.
bere artelanak eta baita bere biografiaren zinbait zertzela da. Heldu den astean Elizondon Txokoton Museo Etnografikoan hortxe geldituko da zabalik erakusketa. Zalantzarik ez dugu joan da etorri askorentzako aukera eta aitzakia izanen dela erakusketa hori. Gertakari artistiko eta kultural garrantzizkoa eta hemen geure entzuleak Euskal Herria Irrati honetako entzuleek horren notizi zehatz izan duzue. Kultur arloa izan da, Pello Fernandez izan dugu gidari, kultur arloa eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugu irratian. Eusko ikaskuntza, jakitez.